Bueno, Maria, konta jazu, ez? Isa 2 hilabete egon zeate peluke isia itxita, zela moldatu zera 2 hilabete horietan zein dozu? Erabat geldi egon zera, zehozetan jardun dozu? Erabat geldi egon naiz hasieran. Lehenengo 3 edo 4 astiak. Eta gero ja, karo, porque hasieran ezak egun zen denboratarako zan, gauzia. Orduan, nola esan zuten, danok etxean egoteko, geldirik akalditzu ditan. Gero ja sinitzen pizkat, tintiak, txampuak, nik nitsuan produktuak, igual jendiari etxera eramatera. Egiten nuan etxez-etxe zerbitzu bat. Igual bezero bat bihar baldin basaban hilia tintatzia, nik eramaten nion tintia kitosua. Basagoan jendia ere bai lanera jundiar zala, eta klaro, hiliak ondotu diazitxuala. Eta, pizkat hortan ibili naiz, baina, Bueno, eta aste honetan, ja zabaltzeko aukera... Aste artean hasi nintzen. Zer moduz? Bastante gogorra. Bai, ze azkenean ordu asko dia, bezero bat bakarrik hartu lehikezu, ezin dituzu adibidez tinte batein eta bitxartian beste batein. Fase honetan da bezero bat. Karo, gero seguridade guztiakin, plakia, maskarilla, ez dakazu askatasuna lana itxeko, dana desinfektau behar dozu, azkenean ez daude ohituta. Orduan nirutzezat gogorra zentzu guztietan. Eta horre zela eragingo dio ekonomikoki, zela ikuste duzu aurrerantzian, etorkizuna? Hombre, galduko degula dirua, baina nik uste dut danok. Bai. Dena bada, baina... Eta gure artean lagundu biako gera azkenean. Komertzio txikixa bultzatu, herrixan erosi, hori. Betiko, baina oin geixao, nik uste, bai. Aste honetan zabaldu dozu, eta beste leku batzuetan bezala, lehentasuna eman diezu pixkat edadetu. Bai, egin duguna da, Facebooken eta Instagramen ipini dut zabaltzen dugula 11 astelenean, lankideak ere hasten dira 11 lanian, baina gauza da, egun hauetan jendeak esan dira, baina guk ikusi dugu movimentua estetikan da holan da, nago etortzen arratzaldetan, ze goizetan nago miek, ezen ere zen arrelanian dau, nago etortzen arratzaldetan batez ere lehentasuna dakaten jendiari itxeko pixkat lan hori kentzeko. Aurreratzen juteko jende nagusiari eta pixkat, ni pentsatzen dutena etikamente hobetuen dana. Protokolo aldetikan inbiardan bezala orduan. Jende nagusizari ari gara deitzen egun hauetan itxeko, eta gero astelenean hasten gera ordutegi normalakin 9:00-etatik 7:00 arte. Baina ingo dugu astelenetik ostiralera, larun batetan itxingo dugu. Bai. Osea, ordutegi zabaldu duzu epizioa. Bai, astelenetan itxen gendun lehen 10:00-etetik 6:00 arte, eta induguna da, astelenetan ere bai 9:00-etatik 7:00 arte, eta zapatuetan itxi. Ze zapatuetan egoten da lan asko makiajiak, bodak eta holan. Eta ontsa zelan ez dauden, pentsau dugu beto dela, astelenari ordu gehiago ematia, eta zapatuetan iztia, guk ere gure aldetikan familiakin egoteko, umiekin egoteko zeda kaos bat. Orduan, gu ere hobeto organizatzeko lan pentsau dugu. Nagusizak asko bakarri bizidiaz, amama asko bakarri bizidiaz. Eta zelan suposatzen den, familiakok ere ezin diala jun beraien gana, ze beste batzu ere igual beste batzutan, alabak mosten dizkia txaskalak, ero, hori, hiletxuak kendo horpegikuak, ez dakit, eta gauzatxo horrek eitzeko, klaro, ontzen ere gondiak pila bat denborain gabe, eta guretzako igual tonterixia bada, baina bakarrekan bizidan pertsona bat, mama bat, bere azteko salidia dela, ona etortzia, txaskalak txukuntzera eta peluko izera jutia, hori ez dauke. Orduan ni pentsau dut lehenengo urak izan behar diala. Egin hori, eta uragia posit dauz horrekin, eta gainera higien aldetik eren ikustu dut biharrezkoa dela. Bai, ze asko kezin dute hanketara iritsi, txaskala moztu, orduan, nik uste dut, ez dakit, merezi da bela, ematia prioridade hori. Eta zitak gero zela izera antolatzen? Dazkagu zitan mordua, lehendikan akumulauta, anulauzianak, eta ari gera ordenian daneri deitzen, zita horiek berriro rekolokatzeko, eta gero bestalde batetik deitzen ari den jendian telefono denak ere apuntatzen, aurra amaitzen dugunean, haueri emateko, baina jendiak deitzuleike lasai, txanda emateko, eta hori momentuan ez egingo dugu, edo momentuan apuntau, gero gu deitzen dugu, baina deitzu. Gu desiatzen gauz lanian azteko, bai. Eta jendia ere ematen du gogoak inda. Bai, posi gaude, bai. Txandene asuntua, adibidez, baldin kasu bostetan txandia, etorri behar zera bostetan sarrerara, itxoin, timbria jobari, segulanian egongo gera, eta zeren ez dakagune itxaron gela, itxoin behar dezute kanpuan, bale? Bostetan etorri, ez etorri lehen hau, zebestelan kanpuan egongo zerat itxointen, gurtengo gera harrerara. Ekarri behar dezuena da, guantiak eta maskarilla ipinitan mesedez.
Ez badakazu emaskariarik guk hemen badazkagu, bale? Lortu ditugu batzuk, zeueri emateko ez badakazu emaskariarik, baina mesedez saiatu ekartzen, zeba gazteuko jakuz estelan segitxuan da ez dugukiko daneri emateko, eta orduan ezingo dugu zerbitzurik eman, zeguk ere maskaria ipini behar dugu, bale? Orduan saiatu ekartzen maskaria eta goantziak mesedez. Cuanto más quito, más sale. Pero bueno, tengo que pasar el rato en algo. Yo bien, pero las plantas más, porque a los pimientos fe que le ha entrado el virus. Ya con esta es la tercera vez que lo estoy reponiendo. ¿Ah, sí? Sí, porque le he hecho al de las plantas, al chico este de Acuita, y siempre le compro todas las plantas a él. Y le dije el jueves pasado, digo, oye, nunca se me han secado. Digo, y este año se me les caen las hojas y queda solamente el tronco y se seca. Qué cosa más rara. Y entonces le he dicho en plan de cachondeo, como te estoy diciendo ahora, digo, no le habrá entrado ahora el virus ese también y tal. Digo, porque lo demás los guindillas de Ibarra, bien. Los pepinos que siempre los suelo poner 3 o 4 veces porque me lo cortan la rosquilla. Por ahora me lo corta y este año, mira, están ahí las calabacines, 2 plantas se me han secado, pero bueno. Y en cambio, mira, ves, las acergas, las lechuguitas y todo esto. ¿Y cuánto tiempo has estado sin poder venir a la huerta a trabajar? Pues hasta el jueves pasado. ¿Hasta el jueves pasado? El jueves pasado, desde el día 8 de marzo, no había salido hasta el jueves pasado. Eso lo habrán notado también. Sí, claro, yo pienso también, porque muchas veces bajo, cuando tengo que trabajar, quito hierbas, cavo un poquito, va a pasar el rato. Ya. Pero en cambio hoy, bueno, de ahora adelante tenemos que ver si se puede salir, ¿verdad? Y en cambio las cebollas tendría que bonitas están. ¿Y cómo se lleva eso de no poder venir a la huerta? Pues te lo puedes imaginar, yo por lo menos más, porque soy muy callejero. Sí. Y en cambio en casa, pues bueno, bicicleta, de habitación a habitación, por el pasillo, luego compré hace 2 años una vibradora de esta y tal, cuarto de hora a la mañana, otro cuarto de hora a la tarde, media hora a la mañana en bicicleta, otra media hora a la tarde, otra media hora andando, Bueno. Pero más, no es lo mismo andar en casa que ir a Neto o a San Antolín, como fui ayer a San Antolín, vine, di 2 o 3 vueltas en Neto. Y bueno, luego a la tarde fuimos a esta Mincheta, dimos la mujer y yo otras 2 vueltas por fuera. Muy Bastante bien, lo llevamos. Pues muy y bien. estos días, que estos días atrás, uy, tú sabes lo triste que era. Ves la tele, pones una cadena, nada, pones la otra, nada, pones la otra, todo lo mismo, todo con el mismo tema. Digo, ajá, sí, qué aburrimiento. Cristina, konta eguzu, ez? 2 hilabete pasau dira ja konfinamendua hasi zanetik, zer modu zaude, zela moldatu zera 2 hilabete hauetan? Bueno, etxian, etxeko gauzekin, eta, pizkat pentsatzen nola etorri behar geran hasiera honetan, que ha sido un poco oso azkar, eta ikasten, gure marka batzuk Dulkamara Kalkiniakin, kurtsuak eukidugu Zoom plataforma horrekin, eta, behintzat goixak gure lanerarekin ere harremana egin dugu, ez bezeruekin, baina bai harremana gure gauzekin. Kurtsuak, gauza preparatzen, masaje berrixak, eta gauza horiek. Un poco ikutu barik, edo, nire lan minarekin, masajeak egote, maitxia mesade, hemen ipini eta masaje bat hartuko duzu. Eta, eta gero bezeruekin, telefonoz, whatsappez, harreman pizkatxo bat, zer moduz eromaten zuten etxian ere egotia, masaje barik egotia, fazialak, depilazioak, eta gauza asko dira. Eta orain, holan moldatu gara, ez genekien ze medida edo ze hartu behar genuen, eta ni behintzat nola bezeruekin 2 metro ezin da, ez da saltzeko, ez da masajia emoteko, eta holan gauz. Eta nahiko ondo, lehenengo guna izan zen, pizkat urdurik, aia jendia nola etortzen zen, eta barruan dana moldatu dugu hidroalkoholekin, lehiakin eta dana desinfektatzen dugu bezero baten bitartian, eta afektatu asko, itzita, dana da gasto eta ingreso barik. Gobernutik hori eukidugu hori elparo hori guretzat, baina ditzia da, eta simbolikoa da, eta autonomoak ez pagatzia. Eta
Bestela orain, bueno, moldatzen. Jendia oso ondo hartu dau medida hauek egitea, eta jendia ikusi dut gastatzeko goguakin daudela. Osea, bueno, kanpaina oso ona uste dut izan dela herrian kontsumitzeko. Eta, bueno, momentuz pozik daude, arrarua da lan egiteko, baina, bueno. Bueno, Iban, konta eguzu pixkat, ez? 2 hilabete hauek, zela moldatu zera, ze saldu dozu gehien, nola? Bueno, pixkat hori, 2 hilabete hauetan gehien jendeari eskau diguna izan dira, rodioak. Azkenean, etxean egon alizateko da, kirola mantentzeko da, pixkat zoze fizikoa etxeko, azkenean rodioak izaten zian etxean, iteko da, aukera bakarra. Da, bueno, onain bitartez, izan da gien saldu duguna, dendan ezin ginen egon, da, bueno, horrek ere pixkat lagundu digu, gara hauetan pixkat faturatzen, da, epokontan nola pixkat mantentzen. Hola, da, esan da pixkat gure goeria. Eta oin fase honetan, ja zabaldu aldozu dena. Ba, lehenengo aste hau dakaue txakin, konzita previa, ordutegia pixkat murriztun dugu, bai pixkat osasun esatik anarrotik haunen deia eskunak garbitzeko bizikleta inbiar duguna. Bizikleta jasotzerak orduan, garbitzu, gero konpontzerak orduan baita ere garbitzu, antegalizateko bezeroari. Orduan da gabiz hori, pixkat ordutek egiten dako ordutegia murriztuta, da pixkat hori. Baina gehiena tailerra. Tailerra ba hori, jendea pixkat urtetzeko, da zesoi batzuk egia urtetzen, baina ondikan pixkanaka ez dago dugu. Jendea etortzea pixkatola bildurrakin, aber aukera dakaten sartzeko, esartzeko, aber nola dagoen pixkat egoeria, da, bueno. Baina, egia esan da tailerrakin, azkenean jendeak nola oin, ez dagoen beste aukerarikan itxeko, sozialki, kirola bakarikan da gaun itxeko, horrekin nahi gara pixkate ateatzen, Datozen hilabetiak zela hor ikusten dituzu? Gu tailerran aldetikan pentsatzen dugu horre movimentua egongo dela. Azkenean hori, ni uste jendea igual pixkate egongo dela, kirola, pixkate gehiago egiten, da, salmentetan igual izan leke, azesorioetan, depende pixkat bildur hori dakau, nola egon leken situazioa. Jendea animatzen da, ez dan animatzen, karo, azkenean globalki daudat da ekonomikoki ez dakizu nola afetako dugun jendeari, orduan, behintzat tailerra lagun baldin badakagu, horrekin aurrera atera izateko, pentsatzen dugu gara segon gara. Bueno, bastante ondo. Bastante ondo, bueno, materialan falta eta hori, zate transportiak eta ez du funtzionatzen behar bezala. Eta hemen, gauzari gehiena kanpotik ekartzen da, urrutetik ekartzen da, eta hori, baina, bueno, generalian bastante ondo, bastante soluzio asko ondia. Osea, nahiko ondo indozuen lan 2 hilabete hauetan, nahiz eta dendia itxita hon, edo? Bai, hori ze, transportian eta izan da pixkat, hori izan da, temia, azkenean denporia luzetu diren diguna, eta gauza besteala betiko martxan kun, baina azkenean gehienak edotan soluzioa dira. Eta jentiak eduki dauzuen biharra 2 hilabete hauetan nola deitzu duzue? Bai, bastante. Bai, azkenean jentiak beharra daukanean da ez dagoenean aurkitzen irtera bat, galduta geratzen da, eta buf. Asko esan dabe saldu diala igual aurikularrak, bideuak oin Skype bidez da bideo llamadak eta itxeko ez da igarri dozue zuekolako gauzetan. Bueno, informatika tema ez dugu erabiltzen, ez dugu ikutzen, baina bai tema beharrezkoa, igual hori baino beharrezkoagoak, oskailu bat edo garbigailu bat edo enzimera bat, bitro bat, bestela janalizia zirekin ingo duzu. Konsumoa nahiko baju dago, alde batetik, ez dakit, langa, bezia eta hori asko igo da bela, jentiak ez daki exactamente noraino aliauko den, uste dut inok ez daki xela, bestiak ere esan asko itxen dabe, baina ez daki noraino aliauko den, da, ez bada ere, geldi dago, jente gehiagina nahiko geldi.